Iñaziko gara, 2018ko martxoaren 9an egindako bilkuraren akta irakurri eta hala badagokio onestea. Onartzen da? Bai, ba, bigarren puntuarekin jarraituko dugu. Kultura eta hizkuntza politikako sailburuaren agerraldia Lander Martínez Hierro Elkarrekin Podemos taldearen legebiltzarkideak egindako eskaerari jarraituz, batzordeak eskatuta, sailaren planak azaltzeko kulturaren Euskal Kontseiluari dagokionez. Horretarako hemen gaur Bingen Zupiria Kultura eta Hizkuntza Politikako sailburua eta Jose Muñoz Kultura, Gazteria eta Kirol sailburu ordea ditugu. Ongi etorri. Gazte txarto dago menepinita. Kultura sailburu ordea bakarrik, dana, hemen da daude. Beraz, bueno, Elkarrekin Podemos taldetik, Lander Martínez, zurea da hitza. Xo, egunon, sailburua, eskerrik asko etortzagatik. Bueno, ba, pasaden otsailean, bildu zan Euskadiko Kultura Kontseilua, bueno, bere azken bilera eta 21 hilabete geroago. Bueno, guk hauz konparezentzia eskaera sartu genuenean, agerraldi eskaera sartu genuenean, oraindik ez zan bildu. Naiz eta, bueno, ja izendatuak izan ziren, bueno, konposatzen, organo konposatzen zuten pertsonak. Eta, bueno, ia da ere, justo guk sartu genuenean eskaera hau, ba, bildu egin zela kontseilua. Nik espero dut, edo, postuko litzateke, bueno, ba, efektua, guk sartu, agerraldia sartuaren efektua izatea, kontseilua biltzea. Bueno, web horri aldea ikusten badugu, egia da, duela denbora asko ez dela eguneratu. Baita ere, bueno, ba, kontseil, bueno, sailburuak edo departamentuak, kultura plan eguneratu bat gabe daramatzan denbora. Hau da, kultura auzolanean 2014-2015 dago, edo kultura planifikazioa 2014-2012. También nos sorprende que la composición del Consejo no se haya actualizado en esta misma web, hemos comprobado, y que sigan informándose de las mismas personas que componen el anterior Consejo, no del actual. Y tampoco encontramos en el apartado de planificación cultural ningún documento posterior a 2012, y al final de la página se nos indica que la última modificación fue realizada el 29 de diciembre de 2016. Visto esto, lo que nosotros vemos es que mucha actividad precisamente no ha tenido ni ha aparecido ni parece tener el Consejo, cuya misión, según se define, es el fomento y la colaboración y la estructura de un espacio cultural vasco en un entorno crecientemente globalizado. Su objetivo más inmediato es la promoción de la coordinación de las tres direcciones distintas, la coordinación vertical entre los órganos de los diferentes niveles institucionales competentes en materia cultural, esto es Gobierno, Diputaciones y Ayuntamientos, y la coordinación horizontal con aquellas áreas institucionales que más inciden en la actividad cultural, así como las instituciones públicas y privadas de Navarra e Iparralde. Y por último, la coordinación con los agentes sociales de distintos sectores culturales. ¿Tiene el consejero alguna explicación al hecho de que el Consejo Vasco de la Cultura no se haya reunido en 21 meses? ¿Qué hay de los objetivos que se van a marcar? ¿Se han cumplido ya los objetivos que estaban marcados y se ha decidido echar la persiana sobre el Consejo? A nosotros nos parece que en principio hay que hacer una seria reflexión sobre la misión y la utilidad de un órgano que en principio parece que no funciona. Por lo tanto, pues dejo a usted la palabra para que nos explique todo lo que haya que explicar. Eskerrik asko. Eskerrik asko Martínez jauna, beraz, Zupiria jauna, zurea da hitza. Batzorde buru Andrea, parlamentari jaun Andreok, egunon guztioi. Eta zuri, Martínez jauna, eskerrak, ba, zuen aurrean, gure sailaren jardueraz azalpenak emateko aukera eskaintzen diguzuelako, eta batez ere, bueno, Euskal Kulturaren Euskal Kontseiluaz zenbait argibide emateko jarri diguzun puntuagatik. Lehenengo eta behin, azpimarratu nahi nuke lankidetzak gure sailarentzat duen garrantzia. Benetan, sinisten dugulako eta benetan ematen diogulako garrantzia sektoreekin, eragileekin eta kulturgileekin batera lan egiteari.
Azkenean, haien helburuak ahalbideratzea eta haien eginkizunak ahalbideratzea da gure eginkizun nagusia eta horrek eskatzen digu lotura estu bat edukitzea beraiekin. Eta lan horri auzolana ditu diogu, ez gobernu honen lema delako bakarrik. Aurreko agintaldian ere, kontzeptu hau erabili izan, zenbait kezkari buruz, hausnarketa egiteko. Eta kezka horren frutu izan zen kultura auzolanean deitu zitzaion egitasmoa. Eta prozesu horretan, kultura auzolanean deitutako prozesu horretan, erakundeak eta kulturgileek hartu dute parte eta hartzen dute parte. Erakundeen aldetik Jaurlaritzak, Foru Aldundiek eta Udalek. Eta kulturgileen aldetik Kulturaren Euskal Kontseilurako bai guk eta bai Legebiltzar honek deitutakoek. Bilerak egon edo ez egon, ez diogu auzolanean jarduteari uko egiten. Alderantziz, indartu egin nahi ditugu lankidetasuna eta ardurakidetasuna. Eta nola egin nahi dugun zuei adierazteko aukera aprobetxatu nahi dugu gaurkoan. Baina, bueno, amartzen dizut, zure galderaren atzean dagoen kritika, arrazoizko iruditzen zaidalako, eta beraz, nire agerraldia hasiko dut autokritika eginez, 2017 urtean Kulturaren Euskal Kontseilua deitu ez dugulako, eta kultura auzolanean prozesua berria martxan jartzeko ere, eragozpenak izan ditugulako. Egiteko beharra genuen, bai arauak ala agintzen duelako, bai eta indartu nahi dugun dinamikak horretara bultzatu behar gaituelako, baina bilera horren prestaketa lanetan joan zaigu urtea, eta onartzen dut, ba, bilera hori egin ez izana, eta joan dan otzailer arte atzeratu izana, ba, utz bat izan dela. Zergatik gertatu da atzerapen hori? Azteko eta behin, legealdiko programa zehaztu eta abian jartzea zegokigun talde berriari 2017. Programaren barruan doa gobernantzari buruzko konpromisoa, auzolanari buruzkoa planteatzea eta zehaztea. Eta hiru ildo nagusitan antolatu genuen lankidetzarako konpromiso hori. Batetik, sektoreak egituratzen eta ordezkatzen dituzten elkarteekiko harremana mantentzea, sendotzea eta berritzea. Bigarrenik, erakundeen arteko koordinazio batzorde iraunkor bat sortzea beharrezkoa ikusten genuen Kulturaren Kontseilutik haruntzago. Eta hirugarrenik beharrezko ikusten genuen foro hoietan sinisten dugulako bai Kulturaren Euskal Kontseilua eta bai kultura auzolanean jarduna eguneratzea eta birformulatzea benetan eraginkorrak izan daitezen. Baina beste etxeko lanak eskatzen hasi aurretik pentsatzen genuen geuri zegokigula geure etxea ordenatzea eta egin behar genituen etxeko lanak egitea. Lehenengoak zerikusia zuen gure organoen arteko koordinazioarekin eta bereziki hizkuntza politika saila eta etxepare institutuaren inguruan harremanak lotuagoak izatearekin. Elkarlan estuagoa behar dutela iruditzen zitzaigulako. Eta horretan jardun dugu etengabe aurrean dauzkagun erronkei modu egokien erantzun ahal izateko. Eta hoien artean, erronka hoien artean bi azpimarratu nahi ditut. Sektore guztiei eta sektoreen barne antolakuntzari eragiten dietelako. Elementu bat, erronka berri bat sortu zaiguna da kultura eta sorkuntza industriei dagokiena. Arlo hori agertu dalako gure sailaren baitan. Eta bestetik, eta desafio modura planteatuta daukagu nazioartekotasunarena. Esan dudan bezala, kultura eta sormen industriak arlo berri bat ekarri dute kulturaren mundura. Konbentzituta gaude, gure ardura nagusi diren kultura sektoreek sormena oinarri duten beste sektoreekin jarduteak aukera berriak sortuko dizkigula, bai ekonomiaren ikuspegitik, bai lan aukeren aldetik eta baita ere sorkuntza aberastearen aldetik ere. Esparrua zabaldu egingo da eta iruditzen zaigu interakzio berriak sortu direla, sortuko direla eta horiek sustatu behar ditugula. Gaurko galderari begira azpimarratu nahiko nuke lan esparru berri horrek 15 azpisektore batzen dituela mahai bakarrean. Eta herri erakundeon hiru mailak, Jaurlaritza, Aldundiak eta Udalak. Eta gainera bi alderdietatik. Kulturari dagozkionak batetik eta garapen ekonomikoaz arduratzen direnak bestetik. Maia beraz zabala da eta zabaltasun horrek bere kudeaketari konpresotasun bat ekartzen dio.
Horren barruan, kulturaren elkarte sektorialak birformulatzeko beharra ere ikusten dugu. Pentsatzen dugu, elkarte asko dagoela sektore bakoitzean. Ugaldu egin dira azken urte hauetan. Nabari dugu, sakabanatze dinamika bat sortzen ari dela. Eta horrek zailago egiten du interlokuzioa. Noiz eta interlokuzio bateratuagoa, iruditzen zaigu emankorragoa eta eraginkorragoa izango litzakela lan jarduketa hori. Eta aipatzen dizuen nazioartekotzearen ere bai, eta iruditzen zaigu arlo horretan ere, sakabanaturik heldu izan zaiola nazioartekotze helburuari. Sektore bakoitzak bere bidetik jo du, norbanako eta eragile bakoitzak bere moduan jokatu du, eta batzutan Etxepare Institutotik eta beste batzutan kultura sustatzeko zuzendaritzatik lagunduta, nazioartekotzean dihar duten gaineko eragileekin behar adinako loturari gabe jokatu da. Elkarren ezagutza behar adinakori gabe. Badugu marka bat amankomunean, Euskadi Basque Country estrategia, baina ez dugu oraindik estrategia behar adina bateratu. Estrategia hori askotan sektoriala bezan bada zeharkakoa, transversala, eta elkarren arteko zubiak sendotu behar ditugu. Konpromiso hori erantzun beharrak areagotu egin ditu lehendik ere bagenituen kezka batzuk. Zen neurritan da egokia, funtzionala, eraginkorra orain daukagun interlokuziorako eredua? Hiru ildo nagusi genituen hausnarketarako. Nola eten elkarte sektorialen egungo sakabanatze prozesua? Nola hobetu herri administrazioen arteko koordinazioa? Eta nola iragan ikuspegi sektorializatutik ikuspegi transversalagoetara? Sakabanatzearen kontu honi erantzuteko arazoak izan ditugu. Etengabe ari gara bultzatzen sektore bakoitzeko elkarteak batera daitezen. Zinemagintzan hiru elkartle ditugu ekaizleenak, eta laugarren bat dabil ateioka. Gainera, gidoigileak, antzesleak eta zinemaretoak daude. Literatura sorkuntzan eta edizioan 7 talde dauzkagu. Arte eszenikoetan beste hainbeste. Musikan bakarrik lortu dugu bateratze prozesuan bat egitea musika bulegoa deitzen zaionaren inguruan. Jakina, sektoreak berak ikusiko du eta erabakiko du nola antolatu nahi duen bere burua. Ez gara gu horretan sartzeko nor, baina egoera berriak, egungo desafioek, interlokuzio bateratuagoak eskatzen dituzte. Bigarrenari erantzuteko, herri aginte ezberdinen arteko koordinazioari erantzuteko, dagoeneko indarrean dagoen eta eragingarria ikusi dugun helburu bati heldu diogu. Orain artekoan, administrazioaren maila desberdinen arteko koordinazioa kultura auzolanetik bideratu izan dugu. Argi ikusi dugu ordea, herri administrazioen koordinazioak etengabea eta iraunkorra izan behar duela, eta horretarako foro bat beharko genukeela. Eta bide horretan hizkuntza politikan hain ondorio onak izan dituen ereduari heldu diogu. Akobaren eredua gure gain egin dugu eta Akoba kultura sortu dugu. Herri administrazioen koordinazio batzordea. Lehenengo bilera 17ko uztailaren 3an egin zuen, urrian egin zuen bigarrena eta aurtengo martxoan bildu gara 3.ez. 3. Galdera genuen mai gainean. Ez dute dugun modu oso sektorializatuan lan egiten. Sektore bakoitzaren ikuspegia zainduz, baina sektoreen arteko gurutzaketa eta zeharkakotasuna behar beste zaindu gabe. Eta iruditu zitzaigun, tala uste dugu kulturaren Euskal Kontseilua izan daitekeela zeharkakotasun hori lantzeko foroa. Zerbait berria prestatu behar genion eta aurkeztu behar genion kontseiluari. Alde berri honetarako. Eta behar bada, hausnarketa horretan gehiegi luzatu gora. Baina, erabaki dugu eta egin dugu jada proposamena, eta zuk esan duzun bezala, utzailaren 27an bildu gara kulturaren Euskal Kontseiluan. Eta han eman ditugu gaur ona ekarri ditugun esplikazioak. Lehenengo, atzerapenagatik barkamena eskatuz. Bertan agertu genuen kultura auzolanean nola planteatu nahi genukeen aurrerantzean. Orain arteko prozesuan gai zehatzak eta egingarriak ipini nahi izan ditugu beti mai gainean. Eta bere momentuan abian jarritako prozesu gehienak burutu egin dira. Ondorioak izan dituzte edo izango dituzte, dagokien bidetik, kultura sailordetzatik, Akobatik edo Zine Euskaditik. Eta erabaki konkretuetara ekarri gaituzte. Horrela, emakumeen agerikotasuna eta genero berdintasuna artearen esparruan, Akobaren baitan ari gera planteatzen Euskadi osoko plan nazional bat izan dadin. Emakumeen agerikotasuna ikusentzutenzkoetan Zine Euskadik kudeatuko du.
arte eszenikoen memoria lantzea kultura sustapenaren zerbitzutik ari gara gauzatzen. Kultura eta erakundeen memoria digitalaren gordailu bateratu ere abian daia danik. Baita Eusko Bibliografia ere. Hemendik aurrera, eraginkortasuna eta zehaztasuna baztertu gabe, gai zeharkakoak proposatu ditugu. Eta berriro ere egingarria izatea lehenetsi dugu helburu bezala. Lau gai nagusi edo lau arlo nagusi planteatu ditugu eginkizun horretarako. Lehenengoa, sektoreen antolakuntza nola hobetu, berritu eta bateratu dezakegun aztertzea eta hori bideratzea. Bigarrena, nazioartekotasuna. Hirugarrena, irakurketa plana eta laugarrena, emakumeen agerikotasuna. Sektoreen berrantolaketari dagokionez, lehenago aipatu ditudan arazoei sektoreek beraiek erantzun behar diote. Elkarrekin egin beharko dugu egoera berri eta indartsuago baterako bidea. Ez dugu auzitan jarriko orain arteko elkarteak, Eskatzen duguna da sektore bakoitzean aurkitzea halako egitura bat, ordezkaritza lana egin lezakeena, eta erakundeon eta eragileen arteko komunikazioa bermatuko duena. Udaurretik egingo dugun bileran proposatuko dugu lan honetarako metodologia zehatz bat. Bigarrena nazioartekotasuna da. Jaurlaritzan euskal kulturaren marka bat landu nahian gabiltza, Euskadi osoaren nazioarteko markaren osagarri izango dena eta arekin koherentea izango dena. Markaren ezaugarriak eta erabilera abiarazteko guztion eginkizuna eta guztion hausnarketa beharko da. Eta eragile bakoitzak, alor bakoitzak urte hortan landu duen bidea besteontzat nola egin daitekeen emankor aztertuko dugu. Ezagutza eta eskarmentua nola metatu eta erabili daitekeen. Eta nazioarteko desafioari nola hobeto aurre egin diezaiok egun. Horretan aritu direnen eskarmentua partekatuz eta guztion eskura jarrez. Etxepari institutuarekin batera landuko dugu eginkizun hau. Hirugarren lanardatza irakurzaletasunari dagokio. Arazo kezkagarria gertatzen ari da irakurzaletasunaren ahultzea, eta ez da hezkuntzatik bakarrik heldu behartzaion kontu bat. Hezkuntzak eskolatik helduko dio, jakina, baina irakurketa ludikoak ere behar du bere tokia eta hori kulturaren arloari dagokio. Guk esaten dudanean, kulturakook esaten dut, eta hizkuntza politikakook, baina baita ere erakunde guztiok. Eta herri honek dituen kultura erramienta guztiek, liburutegi sareek, kulturguneek, elkarteek eta eragileek. Gauza asko egiten da Euskadin, baina honetan ere uste dugu dispersio handia dagoela. Eta askotan ez dugu elkar ezagutzen, irakurzaletasuna bultzatzen ari garenok ez dakigu elkarren berri. Ez ditugu ezagutzen hemenetan egiten diren alegin asko. Ez ditugu ezagutzen indarrean dauden programak eta praktika egokiak. Ikusi dezagun beraz guztion artean egiten ari garena. Ikasi dezagun guztiok guztion gandik. Eduki dezagun ikuspuntu orokor eta zabal bat koordinaturik eta elkarrekin hobeto erantzungo diogulakoan. Eta laugarren lanarlo bezala emakumeen agerikotasunarena eta protagonismoa sustatzea eta bermatzea ipini dugu. Aurreko agintaldian ere gai importantea izan zen. Gero eta importanteagoa da, gero eta agerikoagoa da gure gizarteak, ezin izango dutela aurrera egin emakumeen parte hartzerik gabe. Emakumeek lekua behar dute gure gizartean, ez baitago gizarterik emakumerik gabe. Bi hildo nagusi proposatu genituen. Batetik, alorrez alor topaketak antolatzea kulturgileen eta kultur erramientetako arduradunen artean emakumeen presentziak dituen arazoak, oztopoak eta bideak aztertzeko. Zehaztasunetik eta eginkortasunetik, berriz ere. Bestetik, emakumeen arteko topaketak antolatzea proposatu dugu, artearen eta ikusentzunezkoen alorretan bereziki. Ibilbide profesionala, eskarmentua duten emakumeek beraien artean biltzeaz gain, badatozen profesional berriekin biltzeko aukera sortuz. Kulturaren eta sorkuntzaren alorreko emakume profesionalen eskarmentua balioagarri gertadakien orain hasten diren emakumeei. Indarra eta kemena eman diezaioten, elkarri babesa eman diezaioten gizarte honek sortzen dizkien oztopoi aurre egiteko. Guzti honetarako metodologia zehatzak ari gera orain lantzen. Uda aurretik eramango ditugu kulturaren euskal kontseilura. Han batzordeak eta lantaldeak antolatzeko helburuz. Abian jar gaitezen eta beti ere zehaztasunetik eta egingarritasunetik. Lan asmo hauek eraman nahi ditugu kontseilura, aho batez onartu zituen kontseiluak,
Eta urtean gutxinez hiru bilera nagusi egingo ditugu aurten kontseiluaren papela indartzeko asmotan. Eta bide honetan legebiltzarreko talde politiko guztien lankidetza eta ekarpenak gogonez hartuko ditugula luzatzen dizuet.